Kaixo, entzule, eta ongitorri beratzen podcastaren 10. atalera. 10. ospatzeko moduko zenbaki bat da, eta horrexegatik edo gaurko gonbidatua zoragarria da. Ilusio handia egiten dit, gaurko atalak. Honintza, enbeitan gureak idaukagulako gurekin. Kaixo eta ongietorri, honintza zer modu zaude. Eskerrik asko, oso posik, hemen Iruñana beti tortzen naiz posik, eta, aitzaki guztiak dira onak, haure bai nola ez, eta 10. Borobila egin beharko dugu. Bazio ongi. Zuk ez duzu aurkezpen handirik behar, ziur nagoen zule gehienek badakitela nortzaren, baina beti azalpentso txiki bat behintzat egin behar da. Eta zutaz esanen dut, bertsolaria, idazlea, kazetaria, zutabegilea zarela, besteak beste, politika gintzan aritua, militanteki eta profesionalki ere bai. Eta zure lorpenen zerrenda luzean, azken mugarrietako bat behintzat badela eskuartean dudan liburua kaleratu izana. Bizitza baten txatalak, Andre bat lurrari emana izenburua duela hilabete eskas batzuk, ez? Bai, irailaren amaieran, guk lehenagotu geneukan noski, baina irailaren amaieran jarri zen salgai, eta bai urriaren 10 egin genuen aurkezpen ofiziala. Vale. Eta, harrera ona, eta oso, egia esan, oso bidai polita egin dut liburu horrekin. Liburua berare bidai oso polita da. Esan baritzun, nibestelako kalekume edo hiriko alaba batentzat ere oso polita izan dela liburu hau irakurtzea. Eta hain zuzen ere, hau aitzaki hartuta edo, gaurko saiora gonbidatu zaitugu, liburua berabiliko dugu bizkarrezur modura, gero horren gainean botako ditugu gaiak eta botako ditugu galderak eta joango gara osatzen atala, baina horixe, liburuko hasiera irakurri nahiko nizuke lehenik eta behin. Hitzaurrean alaxe esaten duzulako, ez dut esan, baina liburuan Feli Madariagaren bizipenak kontatzen dituzu. Hori da, Feli Madariaga Torrealdai da foruko herri txiki bateko emakume bat, gure herrira eskondu zena musikara, eta bere bizitza da liburuaren zentroa, edo bera da, fokoa bera da erdigunea, bera da dena liburu horretan. Bai. Eta hitzaurrean, zergatik zu Feli izeneko hitzaurrean, lehenengo esaldia hauxe da. Emakumeak eta lurra gurutzatzen diren leku baten bilen. Berba bi horiek izango ziren idatzi behar nuen liburuaren funtsa. Eta lehenengo galdera, emakumeak lurra zergatik bi hitz horiek. Begira zara, niri gustatuko litzaidake esatea, egun baten esnatu nintzela nire oetik eta pentsatu nuela, badago emakume belaunaldi bat, bizitza lurrari eman diona eta aitortza bat merezi dute. Baina esen horrela gertatu. Argiak, bizibaratzea atalak, eskaini egin zidan emakumea eta lurra oinarri izango zituen liburu bat idazteko aukera. Noskinik hasieratik esan nuen baietz. Baina emakumea eta lurra entzunituenean hasieran pentsatu nuen, badaukat lanean hasteko baditut gai zehatzbi edo hitz zehatzbi. Kontua da hasi nintzela pentsatzen emakumeaz eta lurraz eta konturatu nintzela emakumea eta lurra direla dena eta dela eserrez, ez? Ja, bai. Emakumea singularrean esaten dugunean emakumea gauza asko da, emakume izateko modu asko daude, eta lurra bizitzeko, lurra zaintzeko, esaintzeko modu asko daude. Eta orduan horra hasi nintzen konplikatzen, eta hor iritsi nintzen egun baten Feliren gana eta pentsatu nuen, nunbait gurutzatzen badira emakumea eta lurra, hori bada Feli, oraindik bizi da, beste bere adineko emakume asko gure inguruan izan ditugunak ez dira bizi, Feli bizi da, eta igual zuzenena berari galdetzea da, eta hortik hasi zen liburuaren bidaia. Ze polita. Feli Madariaga, ia da bere bizitzako pasarte asko kontatzen dituzu liburuan, esan bezala lurrari lotuta daude gehienak, edo baserriko bizitzari, eta gainera, ipatu duzun bezala, Feli beste belaunaldi bateko Andre bat da, ez da gitzen bat urte... 83 egingo ditu aurten, eta nik ikusten nuen belaunaldi hori izango litzateke nire amamaren belaunaldia, zure birramamena akaso, gutxi gara bere esango dugu, gu baino belaunaldi bi aurrerago edo bizi izan ziren emakume guzti hauek, eta nire irudipena da, asko hitz egin dugula haiei buruz, haien bizitzari buruz, 36ko altxabendu fasistari buruz, ostean etorri zenari buruz, baina igual ez diegula zuzenean galdetu. Orduan guk imaginatu dugu haien bizitza, gizarte oso zurrun batean, fasismoak irabazi zuen gizarte batean,
eta horrekin egin dugu guk haiei buruzko gure pelikula, baina zuzenean galdetu ezkero konturatzen zara, bazituztela ametsak, bazituztela pasioak, bazituztela divertitzeko moduak, guk ez eukatela pentsatu ditugun gauza asko izan dituztela, ez? Eta orduan, hori, nik uste dut, galdetze horrek, belaunaldi hori aukeratzeak, eman didala aukera, ez bakarrik Felirekin belaunaldi bihatzera bidaiatzeko, baizik eta belaunaldiz belaunaldiez, emakumeok izan ditugun, ukatu dizkiguten gauzak, eta ukatu diguten hori bilatzeko izan ditugun, ezakit impulsoak, zena, eta gauza asko, guzti horretara bidaia bat egiteko balio izan dit Feliri galdetzeak. Bai, egia esan oso leio ederra da garai hartako bizitzara, eta esan duzuna, ez, eguneroko bat bazela, eta pertsona ez uragaizuak bazela erakusten duen liburu bat da. Bai. Eta esan dugu lurrari oso lotua dagoela, liburua bera, eta ez dakiten zureak badakien, baina hau 13. pisu batean grabatzen ari gara, eta ez dakit Iruñan baden lurretik urrunago dagoen tokirik, hau dorre altuenetako bat delako, eta kontraste hori ere interesatzen zait, orain egin behar dizudan galderari paso emateko etxe bizitza bloke altu bat, hiriaren ikurra izan litekena, eta lurra herriarena izan liteken ikurra, esan dezagun, bertxotan batzutan egiten dira, ez, alako gai zabaldak edo asteko galderak, eta nik alako bat eginen dizut. Zure ustez, honintza, zeunekotan da herritarra, eta zeunekotan da hiritarra. Eta ea ados zauden, edo zure desiotik gertu dagoen euneko hori. Bueno, nik uste dut, ni sentitzen naiz 100% herritar. Herri baten jaio izanak, eta 13. pisua gumea ginenean Bilbora joaten ginen Korte Ingleseko eskilara mekanikoetan ibiltzera. Orduan, bloke handiekin gure lehenengo harremana hori izan zen, ez gu herrikoa gara eta herrian jaiota bizi izan gara. Orduan, nik uste dut nire garapenean herriak daukala ez igual 100%, baina 90% bai, ez. Gero hiriak erakutsi dizkit gauza asko. Eta bertzotan egiteak erakutsi dit nire herritik atera eta bizitzeko eta izateko modu asko deskubritzen eta horrek ere gero laguntzen du herrian bertan zaudenean gauza asko ulertzen, ez? Baina nik beti esaten du ni herrikoa naizela eta nik mundua musikatik gure herritik ikusten dudala, beti egiten dut konparazio hori, esan nahi dut askotan lotzen delako herrikoa izatea oso itxia izatearekin. Eta ez daukazu zertan itxia izan, ez? Zu bizitza daitezke herrian, egin dezakezu zure bizitza herrian, baina gai izan behar duzu zure esparru geografiko horretatik mundua ikusteko, ez? Bere aniztasun guztiarekin eta bizitzeko modu guztiekin. Eta niri, esan dudan moduan, ni herrian egin naiz, baina, bueno, balkoi zabal hori esateak asko lagundu dit, ez dakit, itxitasun hori ez izaten, edo behintzat nireekin ez eraikitzen itxitasun handiago bat, edo ez dakit. Orduan, askotan, herritarrak margotzen ditugunean, gure iruditerian, ez? Margotzen ditugu emakumeak amantala jantzita, etxeko ataritik sartuta irten, imaginatzen dugu jende oso itxia, ez? Norbait berria datorrenean denak begira, baina aldi berean batzutan iruditzen zait jende xumea herrian bizi dena edo gauza gutxirekin edo espazio geografiko txiki horrekin konformatu denak kanpora begiratzen dugunean askotan gure buruari esaten diogunez, posible da hau ez den leku batean, hau ere existitzea, orduan irekitasun bat ere badagoela. Baina, nik uste dut nire izateko moduan eta lurrarekin daukadan harremanean, eta animaliekin, beste animaliekin dauzkadan harremanetan, eta 190 herrian eraikin naizela. 90. Bai. Nire kasuan igual justo alderantziz, 190 hiritar, eta ez dakit igual 100 heltzen naizen herritar bezala, baina egia da, iruditzen zaidala, Euskal Herri batean, inorrez dela guztiz herritarra, eta inorrez dela guztiz hiritarra, eta gure txikitasun horrek baduela behintzatu hori, ez? Uste dut hartu eman handia ezagit, behintzat kulturalki. Bai, nik uste dut Euskal Herriak gauza hon asko ditu, txarrak ere bai, baina gauza hon bat da distantzia geografikoak oso laburrak dira, oso motzak dira, eta distantzia geografikoak motzak izateak pentsatzen dugu esetz, baina distantzia simbolikoak ere laburtzen ditu. Ni esan dudan moduan herrian jaio naiz, herrian bizi izan naiz, baina gure etxetik Bilbora ordu erdi dago bakarrik, ordu erdi ez da ezer. Eta badaukazu trena, badaukazu autobusa, orduan Euskal Herrian uste dut orokorrean
bueno, egon dela politika egiteko modu bat, bere gauza txarrak ere badituena, baina herriak hiriburuarekin, lurralde historiko bakoitzeko herri gehienak hiriburuarekin nahiko ondo lotuta egon dira beti. Eta gero distantziak oso handiak ez izateak, ematen dizu perspektiba hori ez da, bale, ni herrian bizi naiz, nik hemen bizi nahi dut, honelakoa izan nahi dut, baina hemendik ez oso urrun badago, bueno, beste modu batera bizi den jendea. Eta gero lurrarekin dugun harremanean ere, ez, nik esatut, bale, niretzat importantea da lurrarekin harremana ez du esan nahi bakarrik tomateak landatzen ditugula, ez? Uste dut lurrarekin harreman ona izatea dela zikloak onartzea, barrugiroak eta kanpogiroak onartzea, zure aldartean urtaroen joanak eta etorriak dauzkan zenbait eragin onartzea, garaian garaiko gauzak zeintzuk diren ulertzen saiatzea, orduan gauza asko ditu lurrari lotuta bizitzeak. Baina aldi berean, nik konturatzen naiz gizartearen 80% bizi dela guzti hori gertatuko ez balitz bezala, eta izu bizi dira. Ja, bai. Orduan hori ere aukera bat izango da. Bai. Eta ero, Euskal Herrian ere egia da, dazkogun hiriak ez direla oso handiak. Bilbo handia da, baina Iruña askotan esaten dugu herri handi bat dela, kasi, ez zainbeste hiri bat. Eta bai uste dut oroar, egon dena narratiba bat, guk ere igual sustatu izan duguna noizbait, baina uste dut gaur egun ez daukana zentzu handirik dela herria versus hiria narratiba. Pelikuletan ikusi dugu, ez? Herritik eskapo doan, neskaren istorioa, aukera bila, ez dakit, Sexo Nova York eta holakoak etortzen ezkit burura, tradizioa, lotzen herriarekin, modernitatea hiriarekin, eta honeko gora ekarri zidan, beratzeneko aurreko atal batean hiriaz hizketan aritu ginen. Eta ala beharrez, kalea, espazio publikoa, eta horrelako gaiak izan genituen izpide, asko zentratu ginen, esan bezala espazio publikoan, eta horrek simbolizatzen duena, ez? Arrakasta, aukerak, irekitasuna, lehenera ipatu duzu pixka bat, herria lotzen dela itxitasunarekin. Uste duzu oraindik ere narratiba hori bultzatzen dugula, edo presente ikusten duzu, herria versus hiria. Agian ez hainbeste, baina egia da, nik pentsatzen dut herriak behar duela hiria bizitzeko eta hiriak behar duela herria, ez da. Herria ez da bakarrik arnasa hartzeko leku bat, azkenean bizibide desberdinak eta erritmo desberdinak behar ditugu ulertzeko zein den oreka baterako erritmo egokia, ez. Baina, pentsatzen dut, narratiba hori herriko jendearekin eta badagoela, agian ez da garai bateko beste, baina nik 47 urte beteko dituta urten, eta gu oraindik aldean aginen Gernikan, ez? Segun zer egiten genuen institutuan, deitzen ziguten aldeana, edo gaztelania egiten genuen azento handiarekin, edo gaizki, edo, zaten ziguten aldean, ez orduan, ez dira inbeste urte pasatu, mespretsu hori gainditzen hasi garenetik. Ze ez da bakarrik lotu dela herria itxitasunarekin eta hiria modernotasunarekin. Uste dut herria ere askotan eta baserri giroa eta lotu izan direla esjakintasunarekin, eta gero modernitatea... paletismoa, paletismoa hori da, eta gero modernitatea berez hiria modernitatearekin lotzea eta herria ez... Igual ez da larria, baina bai iruditzen zait igual larria, ze gauza iruditzen zaigun guri, edo simbolikoki, edo gizarteari modernoak direla. Ez orduan, ze gauza iruditzen zaigun herrian ez dutela enkajatuko, eta zeintzuk bai, nik uste dut askotan hor dagoela gehiago arazo erabiltzen dugun hizkuntzan baino, ez? Simbolikoki modernoa zer da guretzat. Inglesezko izenak dituzten... erakundeen eraikinak, edo zer da guretzat modernoa, ez? Azkenean gaur egun modernoa eta guaia pandemia eta gero herrira itzultzea da. Jendeak erosten ditu baserri zarra, konpontzen ditu, hori bai. Egiten duen lehenengo gauza, hemen denok ditugu teoria handiak hirietan, kolektiboa, umeak tribuan hasi behar dira. Nik ez dakitzen bat liburu irakurri ditudan kolektiboaren inguruan, baina gero etortzen dira herrietara, eta lehenengo egiten duten gauza da, etxearen inguruan hesi handi bat. Orduan, adibidez, herritarra garen hoi, herrian jaio garen hoi, arraro egiten zaigu. Ze bertakoak garenok oso gutxitan ezitzen dugu etxe ingurua horrela. Nio, adibidez gauza hoiekin konturatzen naiz orduan. Hiriko txaleten kutsua daukala, ez? Hori da. Eta zurea dena markatzeko behar izan hori, ez? Hau nirea da, txakurrek egiten duten moduan.
beraien muga guztian txizan markatu, egiten dugu ezi bat, orduan, ematen du txorrada bat dela, zaten du, ezi bat, baina hori egiten dute hiritarren 80%, edo 80% herrira datozenean. Eta herritarren 80% ez dugu egiten gure etxeetan. Orduan, irekitasuna, itxitasuna, zerekin lotzen ditugun jabegoa, pribatutasuna, intimitatean, ikusten dut, hor daudela benetan aldeak. Gogoan dut Felik, momentu batean liburuan, orain txetorri zait, kontatzen zuela, bera baserrian oso aske bizi dela, eta nahiko balu biluzik atera baserri kanpo aldera alko lukela egin, ez? Bai, hori da, berak niri irudi ederra iruditzen itzena liburu amaitzeko, ez? 80 urterekin emakume batek esatea hori, ni libre bizi naiz ia denetarako, eta ni nahi badut nire etxe inguruan biluzik ibili naiteke. Eta berak horrela esplikatzen du, nik uste dut bere hitzetan edo, nik Felirekin egin dudan bidaian, harrapatzen dizkiot Feliri gauza hon asko, baina bat da, baserritarren guk daukagun iruditeriaren kontra ez daukat amurik. Berak badaki egin duela bizitza osoan lan asko, baina ez da mutzen. Gehiago esango nuke, bera da askatasun biren jabe, denbora guztian bere relato osoan bat eta hori, baserrian bere airera bizi izan dela, eta nahiko libre nahi duena egiteko, eta bestea da lan asko egin duela, baina ez duela inorentzako lan egin, ez? Beretzat egin duela lan. Nola baita esateko orduan. Iruditzen zait, kriston irudi esaten duen, biluzik ibili nahi bat, ibili nahitek, eta horrek hori esan da, base askatasun edo esplikatzen duen berak 80 urterekin. Igual baserriak badauka hori eta guretzat beti izan du hori. Naiz eta ez dugun gure etxe ingurua ez zitu, eta naiz eta auzokideak bizi diren, eta beste baserri batzuk dauden, guk ulertzen dugu hori esaten dugunean, ez? Bueno, ez daukat dena, ez daude 1000 begi denbora guztian hiri begira. Eta egia da gero aldi berean hirian daudela 1000 begi, eta igual batek ere zaituela ikusten. Bakoitza bere ordua, baina guretzat egun osoan 1000 begi hoien presentziarik ez izateak ematen du, edo guk pentsatzen dugu ematen digula askatasun txiki bat herrian. Eta askatasun importante bat agian zenbait erabaki hartzeko orduan. Tordan Felik hori esaten duen, etxe ondoan biluzik ibili nahi badut, ibili naiteke. Oso ederra da hori. Bai, egia esan. Eta gero bueltatuko gara kolektiboaren eta gai horri, hortaz ere hitz egin nahiko nuke, baina nola aipatu dugun, hiritarrak, txokatzen zaizkigun, txokatzen diguten irudiak oraindik ere badaudela. Azken aldian, berandu xeago jarri nahi nuen, baina uste dut orain sartuko dugula. Badago Inigo Aranburu izeneko eduki sortzaile bat, barazki saltzaile ere badena, Lazkao eta Oñatiko azokan, ez dakit ezagutzen duzun, eta jendeari txokatu egin dio estilista ere badelako, ez? Barazki saltzaile eta estilista. Eta gustatzen zitzaidan nola guk gure iruditerian hiriarekin lotzen dugun zerbait, ez? Estilista izatea, eta herriarekin lotzen dugun zerbait dela barazki saltzaile izatea, nola berak hain ongi eta hain eleganteki batzen dituen, eta bere klip bat jarriko dugu, zeinan azaltzen duen, Euskadi Irratian egindako klip bat, zeinan azaltzen duen, barazki otar bakoitza erosten duenak nolako outfita eraman behar lukeen bere ustez. Topa ditzakegu. Letxuga berdea, porruk, tipuline, azenarioa eta tomatea. Normalen saski hau erosten dutenak estilo klasiko eta sofistikatua izan ohi dute. Kotoi lodiko prendak, linoa, galtza txinoak, tonu beige, urdin marino. Bigarrena, moderno, chic, letxuga morea, kalabazina, kalabaza, pepinoa, aguakatea. Erosle profila normalen guraso gaztek dieta osasungarri jarraitzen dutenak izaten die. Jertxe edo kamiseta oversize eta zabalak, galtza jogger edo txandalduna konjunton. Oinetako New Balance edo bejak, galtzerdi zuri luzekin. Erosketaikia tote bag batekin etortzen die. Hirugarren saskie badaukat, low calorie, behitu diot. Pipar berdea, aza, rabanitoak, zerba, apioa, esparrajo. Kolore berdea, besteik ez dago hemen. Kirolaiteko kamiseta edo topak, leginsak, Nike edo Lululemon markakoak, hau bai edo bai, azokara etortzen da, te matxa batekin edo detox infusio batekin. Bai arro eta bai barazkik, zenbat eta arinago, orduan eta hobeto. Eta Hortxe Inigo Aranburu, oso ona da, tipo hau, oso ona da. Eta ekarri nahi nuen modu batean. Eta beste galderatxo bat eginen dizut. Lehen aipatu duzu, zuk mundua musikatik ikusten duzula, eta musikak eman dizula munduari begiratzeko balkoi bat. Eta galdetu nahi nizun, sortzaile gisa, zure ustez ze modutan eragin dizun herri txiki batekoa izateak. Eragin baldin badizu. Igual erantzuna ezezkoa da, baina... Ez dut inoiz horretan pentsatu igual, baina egia da, ni horrela ikiba naiz, nire gauzak ikusteko moduan eta eragin bat izango duela horrek, ez?
nik uste dut sortzaile gisa ez dakit, baina seguruenetik gauza askotan bizitzan eman didala gauza asko ez dakit beste begi batzuetatik begiratzeko modu bat edo, ez? Nik beti esaten dut adibidez, feminismoari eta egiten diodan kritika bakarrenetakoa da beti iritik idazten direla teoriak. Eta askotan gauzak idazten ditugunean ez dugula herrian pentsatzen, ez? Herriak esan nahi duen guztiarekin. Eta zaintzari buruz hitz egiten dugunean, eta zaintzarako alternatiba berriak eta esplikatzen ditugunean, ez dugu asko pentsatzen herrien egitura zein den, eta herrietan nola bizi den jendea. Eta batzutan pentsatzen dut igual, begirada hori izateak edo hori bizi izateak, gauza batzuk beste leku batetik kontatzeko aukera eman didala orokorrean. Sortzaile gisa, eta igual beste egin ditudan beste gauza guztietan, normalean ikusten ez dugun beste alde hori, ikusteko aukera eman didala. Gero hori ondo transmititzen jakin dudan edo ez, hori beste batzuk esan marko dute igual. Baina nik uste hori izan dela batez ere eman didana. Haze polita. Entzunen dugu Rodrigo Cuevasen Aia Arribita. Razones para cantar. Puedes cantarle al amor o a la libertad. Por suerte a mí el amor siempre me acompaña. Así que canto a los ríos y a la montaña. Y en medio de la mallada lanzo al aire una tonada. Y ahí arribita te doy un grito. Es todo lo que necesito para ver el mundo más bonito. Desde aquí arriba veo la Peruyá, el Curvezú, la Yomba y la Meredal, lugares que antes tantas voces nombraron y que las bocas de ahora ya se olvidaron. Si quiero pensar en alto subo al Sellón, allí me crece el pecho y la inspiración. La gente en la ciudad no sé cómo lo hace, que a mí las cosas de allí no me satisfacen. Si en medio del camino te falta el aire, guarda fuerzas mi amor que esta noche hay baile. Si quieres descansar, siéntate a mi vera, que tengo las piernas firmes, la piel morena. Y arriba, arriba, donde no hay nada, en medio de la mallada, lanzo al aire una... Hortxe Rodrigo Cuevas Aia Arribita kantatzen, momentu batean esaten du hiriko jende hau ez dakit zertan dabilen, ez? Olako, bueno. Badaude, orain ekarri nahiko nituzke, herriaren inguruan baditugun uste edo mito batzuk, ezagik mitoak diren edo usteak, hori orain argituko dugu. Lehen esan duzu ere, COVID-a geroztik herria asko idealizatu dugu, lehen esan komentatu dut, irudikatzen genuela askotan herritik eskapo egitaren ideia, ez? Eta oraindik ere gertatzen den zerbait izan daiteke, naiz eta buelta ematen ari zaion, liatzen ari naiz, baina oren buruan dudana da, badidez Altxalili, Bekaturos eta olako ekimenak herritatik sortu direnak, eta herriei egozten zitzaizkien zenbait gauzei segulako buelta eman dioten ekimenak direlako. Eta orain esan genezake hiritik herrirako eskapoa nagusi dela, herria idealizatu da zentzu askotan, eta hiritar askoren ametsa, lehen esan duzun bezala, igual da haien txaleta edukitzea ingurua esituta eta bertara bizitzera joateko.
Idealizazio hortan pixkat sakonduta, herriaren idealizazioan, edo, badago alako ustea, eta agian egia da, eta galdetuko dizute egia den ala ez, baina herrietan gehiago zaintzen dela elkar. Elkar zaintza presenteago dagoela bizilagunen artean, eta zuri iritzia galdetu nahi nizuna da alden. Nik esango nuke garai batean gehiago. Oraindik ere uste horrekin bizi gara, eta pizkate romantizatuta daukagu hori, baina egia da orain ez dela inbesterako, ez? Herrietan ere kontagiatu zaigula bairietako bizitzeko modu hori, azkenan gu herrian bizi gara, baina gehienok kotxea hartzen dugu egunero eta lanera goaz beste leku batera. Jendearen eguneko handi baten errealitate hori da, ez? Orduan, ez da garai batean hainbeste begiratzen, garai bateko beste begiratzen gura auzoan bizi den jendeari. Egia da gatozela auzoan bizitzeko kultura handiko herrietatik, auzolanaren kultura, orain hainbeste idealizatu dena, baina garai baten funtzionatzen zuen, baina klaro, garai baten lurra ere beste modu batera lantzen zen, beharrak ere handiagoak ziren, orain lurra jende gutxiagok zaintzen du, edo lantzen duenak makinaria gehiago dauka, ez? Dena aldatu da. Baina egia da, oraindik ere batez ere adineko jendeak begiratzen duela ingurura, ez? Eta mantentzen direla herrietan oraindik ere elkartzeko lekuak. Esate baterako, herri txikietara goazenean beti imaginatzen dugu meza dela, herrietan oraindik ere fedea eta bizimodu tradizionala mantentzen delako bizirik mantentzen den gauza bat, ez? Eta ni konturatzen naiz ez dela erabat horrela. Askotan meza da jende askorentzat eta emakumeentzat batez ere beste emakume batzuekin biltzeko leku bat. Astean zer ez daukatelako aukerarik, edo ez daukatelako gidabaimenik, edo ez daukatelako etxetik aukeratzeko beste modu bat. Ez orduan, identifikatu behar ditugu jendeak elkartzearen bakarrik bilatzen dituen leku horiek, eta hor zaintza sareak eta hor oraindik ere mantentzen dira. Gero egunerokotasunean, belaunaldi gazteok pixka bat hor utz egiten dugu, edo hiritik hartu dugun bizitza ereduan askotan egiten dugu egun guztia herritik kanpo, eta gauean itzultzen gara herrira, orduan bizitzeko moduak herrian ere zentzu horretan asko aldatu dira. Bai, zailagoa, baina egia da askotan nonbaitekoa izateak komunitateen parte izatea erabat ekartzen duela, bai. Bai, nik uste dut hori egia dela, eta gero herrian gauza gertatzen direnean, ez dakit antzerki badagoenean, edo jaiak direnean, asko zer errazago nahazten dira adin desberdinak, ez? Ez dakit irian gaztea gaztetxera doaz, zarrak zarretxera doaz, edo jubilatuetara kartanatan jokatzera, helduak umeekin daude parkean edo ez dakinun. Orduan, asko zer segregatuago dago populazioa. Herrian ez dago hainbeste aukera, eta orduan badakigu biltzeko lekuak zeintzuk diren. Eta aradoa, ez dakit, naiz eta ni berandu izan naiz ama, baina umeri gabe joan naiz umeak eta gurasoak elkartzen diren lekura, behar izan dudanean norbaitekin elkartu, edo herriko jaietan, ez badago beste inor, zarrekin egiten duzu karta jokoan, orduan, gauza honak ere baditu, biltzeko leku gutxiago izateak. Bai, liburuan aurkezten diguzun lehenengo iruditako bat, justo da Feli antzerki baten parte hartzen, ez, okerrez banago, eta hori oso irudi potentea da baita ere, hasiera-hasieran aurkezten duzuna, eta ez da, buruan du, ez, oso ohikoa guretzat behintzat igual ez den irudi bat, hola, Andre, eta gustatzen zait, nabarmentzen duelako nire ustez, hasieratik niri liburu osoan zehar sentipen bat izan dut, edo transmititu dit, asko zaindu duzuela elkar, Felik eta zuk. Prozesua behintzat, polit irudikatzen dut, eta hortaz ere galdetu nahi nizun, nolakoa izan zen Felirekin testigantza guztiago jasotzaren prozesua, gero liburu bilakatzeko, eta... egia da, hasieran ez neukala oso argi azken emaitza zein izango zen, ez? Edo novela bat, edo ez nekien oso argi, orduan, egiten dituen grabaketak, eta nik konturatzen nintzen, hasieratik Feli oso eskuzabala izan dela nirekin, ez? Azkenean zure bizitza simbolikoki bada ere beste norbaiten eskuetan jartzea oso ariketa ausarta da, ez? Eta era berean eskuzabala, ez dakizu besteak zer egingo duen, zertarako erabilko duen material guzti hori, traizionatu egin alzaitu azkeneko momentuan, ez? Orduan, nik uste dut berak nire lana zaintzeko bere modua bazela hori, ez? Zintzoa izatea nirekin,
zer kontatu nahi zuen eta zer kontatu nahi ez zuen argi esatea, eta aldi berean eskuzabaltasun hori. Orduan ni saiatu naiz detektatzen, ulertzen, zeintzuk diren berentzat kontatzeko importanteak diren gauzak, zeintzuk izan diren bere ametsak, bere pasioak, edo ez dakizelan esan ez, gertatu diren gauzak bakarrik kontatu beharrean, bere sentimentuak ere transmititzea kontakizunean, ez? Ez baita bakarrik gertatzen zaiguna, ez? Gertatzen zaigunak guregan eragiten duena da gehiago, ez dakit gu eraikitzen gaituena eta importantzi gehiago daukana igual azkenean, ez? Eta nik uste dut, saiatu naizela hori zaintzen. Gainera, nik Feli ezagutzen dut lehenagotik, bere alabak ezagutzen ditut, bere hilobak ezagutzen ditut, eta ordan promesa bat egin nion nire buruari, eta hori izan zen, grabatzen ez dudan ezer, ez nuela liburuan idatziko. Vale. Nik badakizkit Feliri buruz beste gauza batzuk, anekdota politak inkluso, baina berak ez baditu kontatu eta berak eskatu badit liburuan ez kontatzeko, ez ditut sartu. Orduan, nik nire buruari promesa hori egin nion, hori izan da nire modua Feli zaintzeko, eta gero, ja idazten hasi nintzenean eta hasieran igual novela bat edo, eta hor bai hasi egin nintzen idazten 3. pertsonan eta momentu baten pentsatu nuen, ostras, trampa izango litzateke orain nik hori egitea, ez? Felik utzi du bere bizitza nire eskuetan, eta nik orain zertarako asmatu behar dut beste personaje bat edo, ez? Orduan iruditzen zitzaidan Feli blindatzeko, zaintzeko eta modurik onena zela, bera kontatu duena, lehenengo pertsonan kontatzea, ni desagertzea narrazio horretatik, eta bere horretan ustea, bere bizitza, azkenean bere bizitza. Eta uste dut, elkarrekiko errespetu eta ulermen horretatik, emaitza on bat, edo emaitza zintzo bat atera dela. Oso, bai. Ez nuen espero, hasieratik hau, beste formatu bat edo buruan eduki, edo planteatu izanak berak, harritzen hau zemaitza benetan polita da, eta ematen du ontarako egina zegoela, osea, hasieratik bukaerara, hau buruan zen eukala. Esan bezala liburua oso polita da, oso gertutasun handia transmititzen du. Eta esan duzu zintzotasunarik eta handia zela, eta egia da, ze pasarteko gogor asko ere kontatzen ditu. Edo, bagian, kabida zaila izan dezaketenak, ez? Ezakit alabarekiko batzuk, eta... Bai. Nik uste dut, bere eskuzabala izan da, oso zintzoa izan delako, eta oso... gauzak bere gordinean, bere ederrean kontatu dituelako diren moduan. Eta ezen gure asmoa. Nire asmoa zen emakume baserritar baten bizitza kontatzea, jendeari esateko herrietan benetan nola bizi izan garen, ez? Guk imaginatu dugunetik aparte egon direla beste gauza batzuk ere herrietan. Eta ezen gure asmoa xumea zen, baina egia da, nahi gabe meloi batzuk geratu direla irekita, baserrietara eskontzeak esan nahi zuena, baserrietan egon diren zaintzakargak, guzti hori, nahi gabe edo naita, baina beste asmo gabe guzti hori sartu genuen liburuan, eta orain liburuaren aurkezpenetan eta konturatzen naiz, benetan ireki dugula meloi hori, eta benetan jende askok eskertu egin duela, beste batzuk pixkat, lur arriskutsua iruditzen zaie, bakoitzak bere bizipena, bakoitzak bere minak, hori beti da horrela, eta uste dut, ariketa personala politikoa dela azkenean argi dago, ze hemen ariketa xume honetan, hain gauza personala kontatzen ditugun ariketa honetan, batean, gure herria ulertzeko edo gure herriak ulertzeko modu batzuk ireki ditu, ez? Feliren bizipenak orduan, uste dut, lan polita izan dela alde horretatik. Bai. Pixkat tono aldatuta, beste momentu batean liburuan Felik kontatzen du nola haiek barazkiak eta hortuaren fruituak eta errepidean saltzen zituzten. Hondartzara bidean jendea haien etxondotik pasatzen zen eta alaxe egiten zuten tratua eta urte luzez horrela funtzionatu zutela. Gero autobia bat eraiki eta aldatu behar izan zuten funtzionatzeko modua. Eta, burura etorri zitzaidan, gaur egun ere, ez da berdina, ez da autobia versus errepidea, baina baditugu baita ere alako kontraesanak, HT-aren eraikuntzarekin herri-zerri doan trena sustatu ordez, eta bar. Eta galdetu nahi nuen ere bai, nola esan dugun, idealizatu dugula herria handi batean, hau ez da herriaren errua, guztiz kontrakoa justamente, baina baliabide falta edo anztura bat badagoela batzuetan, eta zuk hori somatzen duzu? Bai,
Badago baliabide falta eta gero badago azpiegitura handiak eraikitzen direnean inork ez du pentsatzen horrek herrian zer eragin izango duen. AHT aipatu duzu eta Bilbotik Donostira 20 minutuan iristeko ez dakit zenbat baserri bota dituzten bidean. Ez dakit norentzako den hori rentablea edo norentzako den hori ona. Ze azkenean ni musikan bizi naiz, Bizkaiko argazkia egiteko, nik abiadura handiko trena hartzeko, orduerdiko bidea egin beharko nuke Bilbora. Bilbon trena hartu eta Donostira joan, 50 minuto. Ni nire etxetik kotxez ateratzen banaiz, 50 minutotan ia Donostira iristen naiz. Eta tartean bota dituzte ez dakizen bat baserri, eta gainera HT-aren kontra agertzen banaiz, ni naiz egoista, edo ni naiz progresori nahi ez duena. Ez orduan, lehen modernotasunarekin esan dudan moduan, baliabideak zertarako eta norentzako. Baliabideak egingo baditugu hirientzako bakarrik, oso ondo. Hiriko batzuentzako, gainera. Hiriko batzuentzako, hori da oso ondo. Autobiak eta autopistak eraikiko baditugu, bueno, baina norentzat. Eta ez dakizen bat lur aurretik eramango badugu, hori errentagarria izango da. Ze nik, nire realitatea, Bizkaian bizi naiz eta Bizkaikoa da, baina horregin zuten hegoaldeko saihesbidea, supersur, inorrez da hortik ibiltzen, kamioientzako izango zen, baina nola hor peajea dagoen, eta betiko autobidean ez dagoen, inorrez da hortik ibiltzen. Orduan orain esaten duzu, milioi guzti horiek naturari edo asfaltoak irabazi duen lur guzti hori menezi izan du? Eta orduan gauza batzuekin ikuste dut, baliabide faltarekin eta askotan hori ez diegula gure buruari galdetzen, ez adibidez, autobia edo autopista egin zutenean, eta, Feliren eta kasuan, errepide horretatik jende gutxiago joango zen Hondartzara, eta Gernikako azokara joaten hasi ziren, ez dakit, kalera txikia da, baserri bat da bakarrik, baina hasten zara pentsatzen, eta nik uste dut da galdera badagoela, norentzat eraikiko ditugu azpiegiturak, eta nor kaltetuko dute. Orduan, igual, gauza horiek mai gainean jartzen hasi beharko dugu, ez? Eta berdin, garraio publikoarekin. Zergaitik gaude denok lotuta gure hiriburuarekin, eta ez gaude lotuta alboko herriarekin, ez? Orduan, nola nahi ditugu gure garraio bideak? Oztakit, nola nahi dugu hau guzti eraikiz gero? Oporretan goazenean Europara, hainbestaliz aipatzen dugun Europara, ez dakit, Frantziara joaten bazera San Michelera, da lekurik bizitatuena Frantzian, ez dakit buruz, baina agian ditu Torre Eiffelen beste edo bizita gehiago, eta amaieran zati luze bat, oinez egin behar duzu. Inorz da kejatzen. Eta ara iristeko autobiatik ateratzen zarenean, herririk herri joan behar duzu. Eta inorz da kejatzen. Eta hemen behar dugu autobia leku guztietara iristeko, Hondartzara iristeko, behar dugu, ez dakit, garraio publikoa, edo ez dakit, dena pentsatzen dugu pizkat alo loko. Eta gero hemendik kanpora goazenean, gure ustez modernoak diren leku horietan, gauzak ez dira horrela. Baina hori ez dugu imitatu nahi dugu bestea. Autobideak, abiadura handiko trena, orduan, baliabideak noski, garapena noski, baina zer garatzeko eta norratzean usteko. Nik uste dut galdera horiek egin behar dizkegula gure buruari, eta ez dizkegu egiten, edo orain eolikoekin hemendik Leiotik ikusten ditu dela, badakizue hor proiektu izugarriak daudela, Araban eta Gipuzkoan. Ezkenik ikusten ditut eolikoen proiektu batzuk, horrelako errota bat lurrean sartzeko egin behar den zuloa imaginatzen dut gure mendietan, ez direla Himalaiak, eta esaten dut, ezke igual esango dut jende askori txirriatuko dion gauza bat, baina gaur egun aurkezten diren proiektu batzuek baino, agian arrisku gutxiago zeukan guretzako Lemoizek. Zan nahi dut, azkenean Lemoizen arriskurik handiena zen, zelan da, hondaki nuklearrak eta istripunen bat egongo balitz, baina ezke, 100 errota jartzeko, Hernanitik ez dakit norako bidean, zulatu behar duzun guztia, eta apurtu behar duzun guztia, izugarria da orduan, benetan behar dugu energia guzti hori. Eta gainera berriztagarria denez, askotan ez da zalantzan jartzen, ez? Ja etiketa horrekin, Nik ikustu berriztagarriarekin eta birziklapenarekin trampa bat egin digutela, esan nahi dut. Berriztagarria den guztia ez da ona, ez behintzat ez dakizan bat 1000 hektarea okupatuko baditugu horrekin.
Orduan aztertu egin behar dugu, zenbat energia behar dugu. Bai, greenwashing edo. Eta zertarako, bai. Eta gero bestea da, berziklatzea. Berziklatzea super ondo dago, ikasi dugu, kontenedore horia, berdea, papera, baina igual ikasi behar dugu ere gauzak berrerabiltzen edo gutxiago konsumitzen. Bai. Ze erosi, eta nola gero botatzen ditugun kontenedore horira plastikoak, ez? Ez igual hainbeste plastiko ez dugu erosi behar. Orduan, bai. Trampa batzuk egin dizkigute. Bai. Baina, bueno. Eta hor, meloitxo bat hori horrutzeko dugu, eta beste meloitxo bat irekitzeko eskatuko dizut, niretzat ere meloi bat dena. Eta da, orain dela hilabete batzuk arnasgunen inguruko konferentzia, edo bai, jardunaldi batzuk egon ziren, eta nien nintzen bertan egon, nik ostean argitaratutako kronikak irakurri nituen, orduan dena pintzekin hartu, nik esaten dudana, baina, bueno, nagusitu zen diskurtso bat, konferentzia horietan, esaten zuena, arnasguneak, gehienetan herri txikiekin, herri txikietan topatzen ditugunak, ez, horiek dira arnasguneak, bueno, modu berezituan zaindu bar zirela, eta euskararen periferia zaritzen den diskursoa, erdararen diskurtsoa zela, eta, bueno, bir negoziatu bar zirela lidergotzak, euskaragintzan, bir negoziatu bar zirela estrategiak, eta zuk nola ikusten duzu, arnasguneak herri txikietan daude gaur-gaurkoz, ongi zaintzen ditugu, ez? Nik uste dut, bueno, ni ez naiz soziolinguista, ez horrelako ezer, nik kasetaritza bakarrik ikasi nuen, eta gauza guzti horiek, baina, bueno, nik arnasguneekin eta sortzen zaizkit galdera asko eta kontra esan asko. Ondo iruditzen zait arnasgune batzuk, bueno, detektatzea, ikustea eta zaintzea, ondo dago, baina aldi berean pentsatzen dut periferia ukatzen badiogu euskarari bizitzeko aukera ere ukatzen diogula, ez? Ze periferia deitzen diogun hori ukatzeak ekarri dezake hemendik ez dakiz urtetara, ez dakit arnasguneetan bizi garen euskaldunok izango gara aire libreko museo bat. Ze beste guztiak entzen badiogu euskarari zer geratuko da, ez? Orduan, pentsatzen dudana da, nik ulertzen dut, ez, garai baten, immigrazio masa handiak, euskararen kontra egin zutela, ez? Ez dakit, Larboledan, eta ez dut esaten frankismoan, Larboledan, Bizkaian, frankismoa baino lehen, bizi ziren 100 biztanle, imaginatu, eta bapatean mehatzetara lanera etorri ziren milaka eta milaka, eta hor toponimiak argi esaten du euskaldunak zirela, eta hori desagertu zen, ez? Adibide bat jartzearren. Baina gaur egun ezin dugu hori guztia ekarri eta arnasguneetan itxi. Arnasguneak detektatzea ondo dago, arnasguneak hor daude, euskarak behar du modu naturalean eta librean bizitzeko modu bat, naturalean ez dut esan nahi euskalkian esan nahi dut, jende bat aukera daukana egun osoan euskaraz bizitzeko, ondo dago, baina gero kontraesanak sortzen zaizkitza adibidez. Igual ni bizi naizen herria musika ez dakit arnasgunea izan daiteke, baina demagun badela. Demagun badela. 1500 biztanle. Ez dakit Iruñako euneko zenbat den euskalduna. 20 uste dut? Iruñako jendearen euneko 20 piku da, musikan bizi garen 1500ak bider lau edo bider bost pertsona, ez dakit berdina. Iruñan demagun daudela musikan bizi garenok baino euskaldun gehiagota badaude. Orduan, arnasgunea ezin da bakarrik izan herri txiki baten euskaldun kopurua konzentratzen delako eta horrek euskaraz bizitzeko aukera bat ematen duelako, ezin da izan arnasgune hori bakarrik. Igual arnasguneak izan behar dira, hirietan euskaldun asko dagoen lekuetan, dispersatuta dauden lekuetan, igual eraiki behar ditugu elkartzeko eta saretzeko beste leku batzuk. Eta horrek emango dizkiogu euskarari beste arnasgune batzuk. Ze, niri ematen dit beldurra euskararen izenean oasiak eta irlak sortzeak. Ze euskarak hori baino gehiago behar du bizirauteko. Eta honekin ez dut esaten arnasguneak fuera. Ez, arnasguneak ondo daude, detektatu ditzagun, zeintzuk dira euskaraz bizitzeko aukera erreal bat ematen duten herriak, ez dakit 1000 gauza, baina hortik aurrera beste gauza askotaz reflexionatu behar dugu, eta nik uste dut euskarari periferia horrek sortzen dit kontraesana, kezka eta mina, ze uste dut periferia behitzen diogun hori euskarari ezin diogula kendu, ze hori kentzen badiogu hilko da. Ze inertziaz bizi diren gauzak, arnasgune deitzen delako, inertziaz bizi diren gauzak, inertziaz hiltzen dira. Eta nik uste dut aukera berriak bilatu behar zaizkio euskarari, eta bizitzeko leku berriak, eta modu berriak, eta
hori arnasguneak zaindu behar dira, baina hortik kanpo euskara zabaldu behar da. Bai, oso ados nago. Nik hori neukan buruan, ez da bat edo bestea, da biak batera, eta gian modu berezituan, ez bakoitzak bere toki bakoitzak, ez bakarrik arnasguneak versus periferia, baizik eta herri bakoitzak eta hiri bakoitzak, hirigune bakoitzak izan beharko du bere modua euskarari bide emateko. Dudari gabe eta periferia hori arnasgune bihurtzeko ere balan egin beharko dugu. Arnasgune esan nahi dut, ez dakit nik ikusten dut Iruña, Bilbo, Donosti, euskaldunak dispersatuta daude, edo ez dakit, edo ez dugu ikusten egunerokotasunean presentziarik, igual denon lana da, ez dakit, presentzia hori egoteko bideak bilatzea, ez, baina arnasguneak izendatzen baditugu, eta beste guztiak entzen badiogu euskarari, zer geratuko zaio, ez? Bai, honekin bukaera aldu gara. Hola, arri, pum, honekin, ez, ideia ederra honekin. Eta ni bukatuko dut, herri hitza oso modu zehatzen erabilitugu, ez? Herri txiki baten inguruan aritzeko, baina herria askoz gehiago ere bada denok biltzen gaituen kontzeptu bat, auzo batekoa izan, hirigune batekoa, edo herri txiki batekoa, eta badago poeta katalan bat, Vicent Andrés Estellés, badaukana oso esaldi famatu bat bere poemetako batean, da, aio que val es la consciencia de no ser res, si no se es pobre, nola baitola askatasun handiz itzulia, balio duena da kontziente izatea, ez garela ezer, herria ez bagara, eta, izan gaitezen herri guztion artean, beste behin ere, ez baduzoia irakurri honintzaren liburua, bizitza baten txatalak Andre Baldurrari emana, benetan ederra da, bidaia eta leio eder bat, liburu honetan bildua, eta mila esker honintza, etortzeagatik, plazer bat, eta Gorka Ruizuren herri txiki batekin bukatuko dugu, ezin zen bestela. Eskerrik asko. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain.